Gaurko arratsaldea beldurgarria izan da. Paniniren Stranger Thingsen kromoak ireke ditugu. Kromoa pila bat atera zaizkigu. Errekorra zaitez, bideoan ikusten duzunetako bat nahi baduzue, Master of Games delakotik pasa zaitezte. Hilabete bakoitzeko azken igandean. Arratsaldez, 5:08 Bilbon gaude. Maria Aroko karea 55 zenbakia. Kromoak aldatuko ditugu zurekin. Zuen zain gaude.